Mutilak neska baino hobeak dira kirolean. Ez, okertuta zaude. Ez dituzu ezagutzen emakume hauek, Gardiñe Muguruza, Edurne Pasaban, Ruth Beitia, Mireia Belmonte, eta nik baino asko hobeak dira kiroletan. Zineman gizonak beti emakumeak baino famatuagoak dira. Abai eta Emma Watson, Angelina Jolie, Miren Ibargune, Penelope Cruz, ez dira ezagunak ala. Musika munduan bakarrik agertzen dira gizonak eta sari guztiak irabazten dituzte. Ez nago gara, pentsatu pizka da. Shakira, Rihanna, Malú, California... Zer mazalitak kontzertu egin dituzte? Teleberrietan agertzen diren politikariak beti dira gizonak. Bai, agian gehiago agertzen dira, baina egon dira eta badaude potere handia daukate emakume asko. Dolores Ibarruri, Hillary Clinton, Margaret Thatcher, Angela Merkel, eta Soraya Sáenz de Santa María, adibide batzuk dira. Zientzia arloko liburetan beti aipatzen dituzte gizonak. Ematen du beti zientzialari guztiak gizonak direla. Bai, hori ematen du, baina ez da egia. Munduko emakizun eta aurkikuntzarik importanteena emakumeak lortu zituzten. Besteak beste, Marie Curie, Jocelyn Bell, Augusta Ada Byron. Gezurra dirudi, baina arrazoia duzu. Beti entzuten da, zein ondo egiten dituzten gauza gizonek. Argi dago, guk haiek bezain ondo egin ditzakegu gauzak. Berdinak garelako.